Gurasoekiko bilerak antolatu ahal ditugu, haiek etxetik eta interneten bidez eskatzeko. Ikusiko dugu nola egin. Hasteko egin dut egutegi bat gurasoak izenarekin. Eta hori erabiliko dut batzar horiek antolatzeko. Lehenengo gauza, aukeratu zein egunetan egite dituzun gurasoekiko batzarrak. Suposatu, ostegunean dela, eta orduan hor sortuko dugu gertaera berri bat. Behin sakatu ostegunean, eta orain bileretan aukeratuko dugu 3. aukera. Hitzorduaren tarteak. Sakatu, eta hor bertan dauden datuak bete. Eguna, normalean uzten da berdina bietan, hemen baldin badaukagu 5, hemen ere jarriko dugu 5, eta orduan hemen orduetan jarriko dugu zein ordutan batzen garen gurasoekin. Suposatu ordu batean dela. Ordu batean bilatuko dugu eta orduan hasiko gara bilerak ordu batean eta amaituko ditugu ordu bietan. Ordu bateko tarte bat daukagu eta hemen aukeratuko dugu zenbat iraungo duen tarte bakoitzak. Tarte bat bakarrik baldin badaukagu, utziko dugu 60 minutu. Baina suposatu 2 tarte egin nahi ditugula. Orduan jarriko dugu iraunpen 5ko tarteak, baina hemen jarriko ditugu 30 minutu. Eta beti ziurtatu lan egiten ari zarela behar den egutegian. Gurasoak egutegian. Gordeko dugu. Hemen agertzen zaiguia gertaera hori. Orain berriro sakatuko dugu gainean eta editatuko dugu. Eta edizio horretan badaukagu ja zein ordutan hasi, zein ordutan amaitu, gelditzen den gauza bakarra da esatea errepikatzen dela. Eta noiz errepikatzen da, noizero errepikatzen da, normalean astero egingo ditugu batzarrak. Astero errepikatuko dugu. Eta hemen, zuzen, gehitu aldugu kokapena, bagaude gurasoak egutegian, eta hori azalpen bat jarri aldugu, gordeko dugu. Orain ikusten dugunez, errepikatzen dira ja astero, errepikatzen dira bilera horiek. Egutegian. Orain sakatuko dugu berriro gertaeraren gainean, eta orain joango gara egutegi honen hitzorduen horria. Eta ikusten dugunez, hor badaukagu ja batetik ordu bietara, badaukagu 2 gertaera. Orain daude izengabeak, noski, ez daukate izenik, baina orain egin behar duguna da, hemen dagoen helbidea, egutegi horren helbidea kopiatu, gero gurasoekin partekatzeko. Haiek horren bidez, esteka horren bidez hartzeko eta aukeratzeko bere bilera. Hau noski bidaliko diegu email batean. Behin eginda, joango gara Gmailera, idatziko dugu mezu berri bat. Bidaliko diogu gurasoei, eta mezu horretan egingo dugu azalpen txiki bat, jakiteko zer egin behar duten, eta esteka itxatziko dugu. Mezu honetan baita ere komeni da gomendatzea gurasoei behin sartuta lehenengo aldiz eskatzeko, gordetzeko helbide hori edo esteka hori karpetetan, markadoreetan edo favoritoetan. Beti izateko eskura eskatu behar dutenean harin egiteko. Jarriko dugu orduan esteka eta salpena eta bidaliko dugu mezua.
nik hemen badaukat zabalik kontu hori ikasle 0 batena. Ikusiko dugu nola egingo duten haiek etxetik. Kontu horretan gaude, gurasoaren kontuan, eta hori ikusten dugu mezua. Ikusten dugu mezua, jaso da berri bat, sakatzen badute, lotura daukate, eta loturaren bidez joango dira eskatzera. Sartu da egutegi horretan eskatzeko eguna edo hitzordua, hemen noski aste bat dago, baina hurrengo astean berriro errepikatzen da, eta hurrengo astean berriro errepikatzen da, orduan berak nahi duenean eskatuko du bilera hori. Hartuko dut bigarren tartea, sakatuko dut, hemen agertzen da nork eskatzen duen, beste azalpen bat egin alda, eta jarri nor den gurasoen izena edo horrelakorik, non normalean izango da eskola noski, baina aldaketa bat egin alda baita ere, eta hemen gurasoak kontatu aldu zeri buruz hitz egin nahi duen. Gordeko du eta agertu zaio. Hemendik desagertu egin daia tarte hori eskatuta dagoelako. Beste gurasoren basatzen bada, tarte hau ez du izango eskura. Bueltatzen bagara irakaslearen kontura, eta joaten bagara kalendar horretara, ikusten dugu ja nola hemen agertzen da ikasle 0 batek eskatu duela bilera bat. Orduan, sakatzen badugu gainean, ikusiko dugu noiz eskatu duen, nork eskatu duen, eta zer edo zeri buruz hitz egin nahi duen. Metodo hau ikusten duzuenez, erreza da, merezi du behar bada antolatzea gurasoekin, eta noski, pizka bat zailena izango da gurasoak hobetzea erabiltzen. Baina horrela, antolatu aldira gurasoeko bilerak automatikoki eta haiek etxetik eginda.